unire dei due varani, e l'ha intolato tako, e la sindicatura ha intolato tako, e del regimiento russo, questo Chandi Batian, Torise quanto lo Crisia de Russo, spaccato Crisia de Russo, quanto López Torise, questo era Spagna tattico e Abdullah Dura, e da e c'è che era qua, ha guardato su un'alternativa, l'alternativa vuol dire vera solo implantato crisi multiple, ni implantato dove se la fece crisi finanziaria soli. Es berdina da, baina planteatzen alternativa, ba, estatua intervenzioaren, estatuaren intervenzioa egin behar da. Bankoa betere kontrol publikoa bat ikide dute, horak hiru loela gauza. Baina esan zuen, baina ezkenean, zerbait alternativa estrategiko bakarra, dan uraio daukago gizartatibo bat, eta empoderamento egiteko. Empoderamento, ditxan hori badak etxeo modan dagoen itza baita dela. Gizartean empoderamento, noraino, kapasa izango garen. Hori da, hori zein da, guk, krisin horrean nukidezak un alternativa benetan garrantzitsu. Logika hori jarraituz, Euskal Herrin empoderamento, empoderamento nahi duzan, erritarrek, jenizunea, oinarretik, noraino, kapasa, almena daukate, ba, krisen horrean, empoderamento hori egitea, esatea baterako, egoera eskuratzeko, eta egoera eskuratuz, bere margen de maniobra barnean, egoerari alternatiba emateko gaitasun. Noraino daukate, esatea baterako, nire betxatu baina zer gizartea daukagu Euskal Herria, egin daukagu gizarte bat, egin dugu birale markatu dugu gizartea, jabeko pribatua jaun eta jabe da. Aspalditik jabeko pribatuaren ematen duen gure egiten dugu kultura. Jabeko pribatuaren kulturaren ondorioz oso individualista gara gugu esentzu horretan. Eta nola gizarte komunitarioa hori gizarte soziala ba egiteko, gizarte soziala ba egitea ezinbestekoa da, baina guk ez gara sokutua. Nola lortu baloren aldaketa gure gizartean, nola lortu egoera konpontzeko behar dugun balore edo subjektuaren eraikuntza usatu. Tokistokiko errealitate batetik. Eta, kaina, kontraesan aletako nabaria da, zeren eta guk oso individualista gara, ni pentsatzen dute gauko euskaldunak sektor handi bat majoria, gara, ero, gara, gure interes personalari zori atxean gaudela, edo bestela gara persona honak, persona hona direla azkenean, ditadura guztia mantentzen dut egitean. Persona hona dira presentatuak, hona dira, eta zer egiten ez dute injustitzen aurrean. Hori gara, generalki hori gara. Nolan gozatu beste subjetua. Eta horatzen gara bazete baterako, ez gara aldiz nolan. Denbora gutxiarte, hemen izan gara beste mentzitzen askoz komunitario okidu. Eta komunitario okidugu zeren eta oinarrien gure gizartea eta ekonomiaren funtzionamendua komunitario izan zela. Ezin da esplikatu zerte baterako lehen guda karlistan okidu egitako arresistentzia. Lehen guda karlistan gu gehien guztio ginen irurun mila persona. Eta Espainiako estatu hartik zetorren armada hori ikarra gendian nauka, nolako resistentzia gozen hemen. Eta garaipe militarrak, ia guztia egin ziren garaipe militarrak. Ezin desplikatu, zerbait sakonean ez bat zegoen hori resistentzia hori egiteko ahalmena ematen zuen zerbait. Gizarte individualista bat ez dago resistentzia hori. Gizarte individualista bat ez da kapasa, horako zerra. Izbeste gizarte izan gara. Eta zentxe horretan betzaten duan, bueno, zerbait sozialagoa nahi badu behin gure gizartea, aztertu, sakondu egin behar dugu gure kultura komunitarioa. Ikertu, ikertzeke dagoena gainera, aztertu gabeko dagoena bezala. Eta plantatu behar dugu hipotesiak gizarte komunitario horrekin dututa. Eta, bueno, hau egindakoa da postkantean, zailo bat zentxe horretan, ezkenean da, ez da bai dago, baina ikusten du gauko gaia larregi izan dela, zelatik, matatu du gaia krisia eta hau
eta larregi ilusia izan da, esate batearko, denpora gutxi egon da, estabilatzeko, nahi du esan metodologiko gitzarra izan dela. Zeratik, ezinbesteko dela. Ni honi ikusten dute, duran partia bere protagonismoak hitz egiten duenean, abelaztu egiten duela, pilo bat zeraten, hemen piztu egiten du, ez da hori da. Eta erantzuna dago bera da, benetan hori, eta hori da azkenean, hori da ez da hori da kultura, ez da horrein duela. Eta ez gara izan kapasa, no, nahi izan nazar, izan kapasa hori akurtaputzeko. Eta baina, bueno, hori urte dihoa asuntua. Eta baita ere, nogaren parte hori oso interesgarria da, baina oso motza gertuko da, bukatu gabe gertu behar da. Zeren azkenean, bera, da baduko identitatea bat. Ez bakarrik asaltzeko, rolloa botatzeko zentzu horretan, baizik oso sakona ez da behatzeko. Hori, igual, momentu batean gertuko noiz, erdiak manda, ez da behar hori, sortzeko elburgari. Eta komunitatea jaleoa, sakonduz gure gizartean edukitakoa, bueno, komunitatea gure sustraietan eta gure historian uzartzen da. Funtsezko elementua da gure herriaren erankortasunerako eta beroen erresistentzerako asimilazioa horrean. Ezin da esplikatu, Euskal Herria da nazio bat, bueno, Euskalduna, Euskal Herria, Euskalduna, Euskaldunak, Paskoak edo, Euskate, Nafarrak, badezu, egitura politikoa konsideratuz, izen gara nazio bat, asimilazioaren aurka erresistentza handia ezarri dugun nazioa. Eta gara historiko guztietan, beste da ezin da esplikatu gure kultura eta gure hizkuntza galdu egiten da. Galdu egiten da eta gaur, Zintzilari esaten dute, probable, homonizazioaren kultura dara, humanizazioan gauzatutako hizkuntza dara. Orduan, hori hori bada, Zintzilari esaten dute, Zintzilari batzuk ez dute egia bada, ba, egitu, noiztigatuz, zate baterako. Orduan, eta komunitatea da, komunitatearen kultura izan da azkenean gure arma garrantzitsuna. Azkenean bioanistazun kulturala mantentzeko, gure kontzentzia politiko mantentzeko, eta erresistentzia egiteko, era garrantzitsuna. Ez da bila gara, Enrique esaten ditu horan, ez da bila dos, bueno, ez da bila dos. Ene ikusi dugu baita ere beste gozako oso kuriosoak. Amerikako historia aztertzuz, berezeki Latinoamerikako horrien historia aztertuz. Ikusi dugu antxineko zibilizazioa, Maia, Inka, Azteka, Toteka. Zaukatela eta espainiolek jakin zuten oso ondo horren ezagak eta noran egin. Ziren kultura teokratikoak, zentro fragil batekin. Oso ondo antalko antoluta bat zentro fragil batekin. Eta espainiolak joan zuten zentroa. Burta oso fragil zen zentro horrein. Eta kurtu ziren, berean da kurtu ziren. Eta esportza hondiarekin. Talde golpe zuzen batzuk emanez. Baina azpian gelitu zena zer zentzen. Azpian gelitu zentzena zera komunitatea. Gure dut horretan. Nire ikusi dut ez baterako Amazonian egon aiz aztertzen hango kulturak Perun, Brasilen eta Ekuadoren. Baita ere, Ekuadorreko mendikatean zauden kitxoaren komunitateak aztertzen ibili naiz. Eta ikusi dut hango ailuak, hango komunitateak ezinbestekoa direla esplikatzeko nahiz eta bere gizarte eta estatu eta kultura, gure bere kultura juridiko-politiko guztia ezabatu, noraino edukidute erresistentzia komunitate horiek, eta horren ondorioz, zapalkuntza, genozida eta xenofogo baten aurrean, mantendu indira. Zenbait kultura indigena epatutako horiek, mantendu indira. Eta horren ondorioz, edukidute bere arma, garantzitsuna da, guk edukitako. Gure kultura, gure komunitatea. Eta Europako kultura aztertuz,
ikusi dut baita ere euskalduna garen kultura, euskaldunen komunitatea sistema. Benetako ez nean izen bakarrik Pirinioaren munduan, Pindiru Pirinioaren eta eta mendik kantabrikoen artean, Barcelona kantabrikoen artean gu gauzatutakoa. Ero Pirinioen dauden herrien gauzatutako esaugarri berezea. Baiteri germanoak, herri germaniarrak hasieran eduki zuten antzineko hasierako antzerako zerbait. Produzio modu germanikoaren hasieran ikusten dugu berdina, gu daukagun egitura berdina. Latinoaren, latinoan, romanen hasieran, ager publikus hori. Latino oso baten ager publikus eta gure jabegoko kultarioa berdina da, ia berdina. Bakarrik egiek dute orain 2005 urtean. Eta gure kultura, guko zintzo hortan ezberdinak izan dira. Zegatik orain 200 arte eduki dugu horren dominoa gure gizartean. Horren, horren denbora gutxi arte. Aztertzen badugu baita ere, zenbat ertzain historikoa esaten dute, Thomas Muffer, Europako ertainan eramandoko gatazkaren artean, ngandu derrotatuak izan zirela azkenengo nekazari libreak, Europako historiak. Azkenengo nekazari germaniar eta eslaua, Europako historiak. Zegata defendenten zuten azkenengo batzarreak eta azkenengo jabego komunitarioak. Eta aldo egin zuten gerra, kanpesina gerra, lutero garaia, nekazarien gerra. Eta gu okidugu horren denbora gutxiate, eta hori oso garantzitsua da hortik inspirazio hartzeka, hortik eskuratzea. Esan dugun bezala, komunitate izaera duen jabetzen eta legeroen nagusioa garantzen duela hor. Hor ez dago jabetko pribatuaren nagusioa, baizik komunitatearen jabegoaren nagusitasun. Eta hori zer ikusirik handia du gure ekologiaren etorkizuna mantentzen prozesuarekin, badakitzu foruaren legealdia jarraituz, forua, zoitza bat moztu ezkero, foruak eskatzen zituen beste bie landatzea. Hori da hendu esan, beste xipa. Jabego privatua ez dugu, ez dugu xipa hori. Jabego privatua gaur eta goena probatzatzen du, eta datoren benaurlaldiatik, benaurlaldiarako gerutzen dana, bosta xoa. Beste logika genitzen dira hori. Eta baita ere, komunitate izaera hori gure eskubideen giltzarria den, ero Nafarroako estatuaren giltzarria, Nafarroakoa derechoa, dela Germaniar derechoa ero latinoen derechoa bezala, aztertu beharko genukeena universitatean, aipatu universitatean, baina universitatean, gure universitatea gutxinez, kolonizatua daukain fama hori gelditu beharko nuke, horako gozak ikartzeko. Orban, haber, bestaletik gizarte, ero baipatzuk aipatzen dute, gizarte zibilatik badatorre hori ikerketa horiek. Aztertu beharko genukeena. Bere egitura soziala, mendik erukan, baserriek alde batetik, baserrien partzela, bestaldetik eta lurkomunitarioak. Lurkomunitarioak gari batean jaun eta jabe ziren, eta progresiboki bere garantzia galtzen joan ziren. Eta azkenean zonalde lur horiek, ero zonalde hori idatzeko, familia gurena asamblada, hori izan zen gure batzarra. Baserrien buruen batzarra. Baserri, familien buruen batzarra. Eta hori izan zen gure batzarra, eta gure zen gure organo demokratikoa. Nun emakume baita ere parte hartzen zuten, dakit egin guzti ministro erari honak etorri direla badakit, eta horrean badakit baita ere, esate baterako iparraldean nolan Euskal Frantziako irautza aldarrikatu zutenean, Zuberoako emakumeak azkenean protestatu zuten esan ez, ba egoera berrian egiek beraien derechoa galdu egiten zituzten. Eta hori da gure gizartearen prozesuan gauzatutako derechoa.
gero Nafarroako historian kokatu izan den gere uskubide konsultu inari hori. Funtzionamentuaren historia, funtzionamentua, horren funtzionamentua, familien arteko elkarretik otasuna, erre egiten mazen baserri bat bestiak ematen zuten laguntza, baina beraren baserria enbuzkat erre egiten mazen bestiak ematen zuten berri laguntza. Ero gexotasunak laguntzeko, eriotzaren kasuetan, ero jaiotzaren egoeran eta berdin ikusi dut nik ketxoaren zartean gaur egun mendekatea biziren ketxoetan. Zainiak eta esaten dute hor lehetibortitatea elkarrikotasun. Baina berdina, eta hori zer da gure auzolana. Berdina. Eiek ditzen dute minga. Baina berdina da. Eta hori iraun bizitzako, komunitate batentzako, ezinbestekoa da. Nei batu dugu hitz egiten hemen, Afrika azaralako azpiko herrietan dagoen Afrika oso pobrea da, baina mantendu egiten dira eta nik oso lorentzua dira. Zeratik oso solidarik dira inartea. Baina, oinarrian solidaritatearen mekanismoa antzerako dira. Europa guztian galtuta daude. Eta gu horren denbora gutxiak dira mantendu egin. Eta gu, historikoki gure prozeso historikoan lotu, historikoakin lotu behar dugu prozeso. Oso lana, eta pedin eta eskubide. Prozesu historikoan zehar, lehen izan dagoa, bi guda behar izan ziren, lehenko guda eta bigaren guda karrista. Baina guda karrista ez dakite ematen du, egin duela borroka gure pareko txai baten horren ez, guginen Espainiako populazioaren egunetik irua. Minoria hundie, eta izurra ez du guda, bete du batean. Bereziki lehenko da karrista. Ja, bigaren da karrista, beste gauza zen zenatik, ja, jabego pribatua, haundia hori zen. Eta jabego pribatuaren domeinua, ja, leko edatu zego. Eta badak etxue, bigaren da karrista bukatu ondoren, klase nagusia aldatu zala Euskal Herria. Klase nagusia orain arte izan zen noblezia txikia. Eta noblezia txikia, puskate, bastertu izan zen, eta beste burguesia berria, Ibarra, Oriol, eta beste guztiak agertu zen burguesia industriala, finanzario eta horiek. Eta burguesia horiek lekatu ziren Kataluniako merkatal burguesiarekin, Kastillako lurjabein klasearekin, Extremadurako lurjabein klasearekin, Andaluziarako klase lurjabein klasearekin, eta egin zuten Espainia berria. Eta hori da prozesua, eta azkenean kapitalismoa garatzeko, buskat, ezagutako kapitalismoaren garapenaren jarri. Eta horiek izan diran,